Buktegiko podcastak. Zaldiaz esnatu zenerako, gosariaren bandeja bere ohearen ondoan zegoen. Ohizko esne zopa eta ogiaz gain, urdaila, piku lehorrak, urrak eta eztia eskainiz. Zopa berehalakoan irentsi zuen, aho-zapaia urtu beharrean, eta gero patxada handiagoz, zapore ezberdinekin gozatuz, gainerako jaki guztiak hartu zituen. Krisialditik ateratzen zijoan, eta bere gorputzak apetitu sendo batez erantzuten zuen. Oineko handidura joan da zeukan erabat, eta minik ere ez zuen sentitzen, ez bazen balak egindako urratua zuzenki ikutzen zuenean. Jaiki eta errenka pauso batzuk eman zituen leihoraino. Harritu egin zen Plateria kaleko joan etorria ikusi zuenean. Hantxe zebiltzan, gora eta bera, voluntario karlistak. Asko eta asko kolore hori edo berdeko txapelekin ohizko gorrien ordez. Hantxe, halaber, Irurtzungo edo inguruko herrietako neskatilek, elkarren artean irrika eta beraien ardurapean utzitako umeekin jostatuz. Egun bat baino gutxiago falta zen San Fauston erdietxitako garaipenaren ospakizunerako. Artean, herriz-herriko saltzaileen erroskilak falta ziren, musikari afizionatuen txirulak, plazan eta kalegurutzeetan ezarriko zituzten ardo barrikak. Baina gainerako guztia, beharrezkoena, dibertitzeko eta gerrako nekeak hazteko nahia, hantxe zegoen. Papatean, Irurtzungo elizako kanpaiak joka hasi ziren. Bai, festa bezpera zen. Ardaila eta dantza oso gogoko espazituen ere, halako pozikara bat sentitu zuen Zaldiasek. Festa bezpera zen eta bera ondo zegoen, osasunez. Kalean zebiltzan haietako edozein bezain bizirik. Oraindik nekatu egiten zen zutik egonean, eta ohe ondora itzuli zen. Esertzean, objektu trinko samar bat zapaldu zuen bere izterrak. Ez oso gogorra, ez oso biguna. Bagezen eskuetan egondako liburua zen. Ahaztuta utzia zuen, antza. Zaldiasek nolanahi zabaldu zuen. Poema liburua zen. Nahi altzen nuke irakurtzea, esan zuen ahots batek. Bagez bera zen. Mila esker gosariagatik, erantzun zion Zaldiasek. Emaizkiozu aranbururi, berak prestatutako bandexa ekartzea baino ez dutekin, esan zion Bagezek, urduri mugituz. Nahi baduzu, utziko dizut liburua, eduki ezazuzuk, ala gutxiago aspertuko zara hauean. Sartu atera bat egin nahi izan dut zer modu zeunden ikusteko. Orain, Gran Biako kondearen gana noa. Egia esan, pena handia ematen dit. Gran Biako kondeak? Zaldiasek liburua itxi eta harriduraz begiratu zion. Zertzen gizonura? Ergela, hasieran pentsatu bezala, ala oso ondo trebatutako zelataria. Konpreni ezazu, festa hasia dago eta laster herri osoa borborka egongo da. Gran Biako kondeak neskatilen irriak eta dantzarako doinuak aditu eta ezinbestean konparaketak egingo ditu. Ez dakit esan izun, baina kondea horietako egun batean ezkontzekoa zen. Horregatik zihoan Kanandolet generalarekin Margaret de Mendoza esposatu behar zuen, Iruñan, baina izarrak aurka jarri zitzaizkion. Ez dakit badakizun, izarrak badakit, eten zion Zaldiasek, zakar. Txorakeria sentimentalaiek bere honetik ateratzen zuten. Gupida ez dago leian ausardiarekin jauna. Kirten hutsa zara, eta damu naiz zaindu izanaz, esan zuen bapatean Bagezek, ahotsa goratuz. Minduta zegoen Zaldiasen zakarkeriagatik. Lepoko zaina puztuta zeukan, eta ezpatara deitzeko zorian ematen zuen. Zaldiasek lehengo galdera bera egin zion bere buruari. Ergela ote zen ala oso ondo trebatutako zelataria. Hala gaizki zegoen nerbiotatik. Ez zaite zain suminkorra izan, Bage, eta ez patxada galdu? Arren eskatzen dizut. Gran Biako kondearen gana igo nahi baduzu, igo. Eta jakin ezazu asko eskertzen dizudala, zaindu izana. Ez da gutxi etxi behar, ezagutzen ez dena. Jakinaraziko didazu, inoiz patuaz eta izarrez hitz egitea nahi baduzu. Esan zion Bagezek, duintasun handiz, zertxo bait lasaituta.
Gero, orpoen arabera jiratu eta gelatik atera zen. Zaldia soe gainean etzan eta poesia liburua ireki zuen. Txoriñoa ikusten dudanean, pozik bere hegoak astintzeari utzi eta bere burua erortzen uzten, zergatik eta bere bihotza maitasunez ezti duelako, ai, sekulako irrika sartzen zait, eta desioz betetzen bihotza. Ai, ze zoritxarrekoa naizen, maitasun asko nekiela uste nuen, eta bitartean, pauso hotsa sentitu zuen eskaileran. Istantera, gelako atea ireki eta Lako eta Bordele aurrez aurre jarri zitzaizkion. Lakostek florete bat zeraman besapean. Zer moduz, debutan? Zu zara ongi? Oiukatu zuen frantses azentu nabarmenez, moskortuta zegoen. Erantzuna bere golkorako gorde zezakeen guztietan bezala, Zaldiasek baiezko egin zuen, buruaz. Bai, egia da, tre ongi zaude! Bere ondoan, Bordelesek barre egiten zuen hortzak zabalduta. Mutilarekin gero eta zalantza gutxiago zeukan, benetako ergela zen. Ganbaran hots gutxixiago aterako bazenute, hobeto nengoke, esan zion Zaldiasek. Baina niri gustatu hotsa, bai, gustatu asko. Eta festa ere gustatu, egin zuen barre Lakostek. Gero ateraino itzuli zen, bi pausokadaz. Adio, debutan! Zaldiasek liburu hartu zuen berriro. Ai, ze zoritxarrekoa naizen. Maitasuna asko nekiela uste nuen, eta bitartean oso gutxi dakit. Enuke nahi, baina hala ere, maitatu egiten dut. Inolako ondasunik ekarriko ez didan Andre Xarmanta. Alde egin zuenean berarekin eraman zuen nire bihotza. Poesia haiek faltsuak iruditzen zitzaizkion berari. Esate baterako, poetak zioenaren aurkakoa gertatzen zitzaion. Lanak zituen, haren alkafeko ugazaba Andrea hainbeste mesederen iturri izan zitekeen ura maitatzeko. Ostera Lakosten pauso hotsak aditu ziren, ateaz bestalde. Hurrengo mementuan, aurrez aurre zeukan berriro. Debutan, nik zuri pardon eskatu nahi, esan zuen kopeta zimurtuz. Tente eta orpoak elkarri josita egoten saiatzen zen, baina ez zuen erabat lortzen. Zaldiasek liburua itxi eta zain gelditu zen. Ni ez nahi zuri zauritu, esan zuen Lakostek. Ez dut ulertzen, esan zuen Zaldiasek, baina ez zen egia, igertzen zuen Lakostek ondoren esango ziona. Nola zu debutan, ni zuri sustoa egin, baina ez nahi zauritu, eta dena anakzidon, guztiz. Zaldias mutututa zegoen. Etzekien nola lotu aditzen ari zena ordurarte osatutako teoriarekin. Lakostek algara egin zuen. Baina orain zaude tre ongi, eta ni nahi zoriontsu. Gaineratu zuen jarraian, bizkarreko bat ematen ziola. Gero, Zaldiasi erreakzionatzeko astirik eman gabe, orpoen arabera jiratu eta lekuak ustu zituen. Lako eta Granbiako kondea esgrima saio berri bati lotu zitzaizkion ganbaran. Zaldiasek pentsatu zuen isiltasuna behartzuela bere hausnarketak egiteko, eta toki bakartiago bat bilatzea deliberatu zuen. Makila bat hartu eta pixka bat herritik aterako zen. Alaba, ahal zuen bezala jantzi, etxea utzi eta bideari ekin zion. Guardia patrullek, mendien maldetan tokia hartuta, Irurtzungo herria inguratzen zuten koroa babesle bat osatuz. Zaldiasek baimena eskatu zion patrulletako bati, zaindari postutik hurbiltzegoen lizar baten gerizpean esartzeko. Baina ez gure bistatik urrundu, esan zion patrullako kide batek. Olako errenarekin nora joango naiz ba, erantzun zion berak. Eta nork esaten dit niri, benetako errena zarela. Zaldias, voluntario haien zorroztasun eta arduraz poztuta, harro sentitu zen berriro ere, bere armadako gazteez. Baina San Faustorako bidean gertatu bezala, barruko mintzo batek sentimendu hartaz gozatzea galarazi zion. Nola ez dira ba, zorrotzak izango. Esaten zion, oroimenetik hitz eginez, haren alkafeko ugazaba Andreak. Huts txikiren bat eginez gero, fusilatu egiten dituzte. Norrez litzateke zorrotza eta arduratsua izango,
bizia jokoan edukita. Lizarraren ondoan oregano landare batzuk zeuden. Saldiasek zuztar bat atzimurkatu eta loretxo batzuk eraman zituen sudurrera. Oso gogoko zuen usainura, amuarrainak putzuan isolatu zarrapatzen zituen agurearen ondoan igarotako udak ekartzen zizkion gogora. Nola ote dago orain putzua? Galdetu zion bere buruari, ozenki hitz eginez. Haren alkafeko ugazaba Andrearen oroitzapenak eragindako etenaren ondoren, bere pentsamenduak Lakostek egin berria zion aitorpenaren inguruan bilduta zauden berriro. Liskartzalea zen, ezpatari txoro bat, broma gaiztoak egintzalea. Debutan, izatea ordainarazi nahi izan zion, eta horregatik egin zion tiro, ez infiltratua zelako edo biziak kendu nahi ziolako. Eta euskeria horrek, ergelkeria horrek, asko aldatzen zituen gauzak, edo hobeto esan, abia puntura ekartzen zituen. Bi susmagarri bakarrik zeuzkan, eskuartean, Aranburu eta Karrasko. Ez zuten laguntzailerik izan, berak pentsatu bezala San Faustoko aitzartearen beste aldean. Ez zuen zuzen jokatu, frantses eroska haien susmoa egitean. Bi amurrain bakarrik dauzkat putzuan, pentsatu zuen. Gero lurrean etzan eta begiak itxi zituen. Konstatazio hark bere nekea areagotu balu bezala. Tropak lotarako erabiltzen zituen dendak alde batera utzi eta zuzenean Irurtzungo elizara ematen zuen bide batetik itzuli zen, herrira. Oregano xorta bat zeraman eskuan, opari bat garai batean seminario lagun izandako Aranburu harentzat. Harremanetan jarraitu beharra zeukan, berarekin. Ahaltzuen neurrian eta itxura egin behar bazuen ere, lagun baten aurrean bezala jokatu behar zuen. Dominus, begira zein etorri zaigun. Hotsegin zuen Aranburuk, jantokiarena egiten zuen sakristian ikusi zuenarekin batera. Bere aldamenean, San Isidroren irudiaren ondoan eserita, Karrasko sargentua zegoen. Errenka, Saldias haiengana inguratu zen, 15 bat boluntariok hartutako mailen artetik bidea eginez. Pasaeran ikusi zuenez, karramarro egosiak jaten ari ziren, ardo txuriz lagunduta. Oreganoa ekarri diat, behar baduk ere, esan zuen Saldiasek, xorta Aranbururi luzatzen ziola. Jarraian, sargentua irribarre batez agurtu zuen. Osasun onean ikusten zaitut, behintzat, agurtu zuen honek, zutitu eta bosteko eskainiz. Zauria gaiztotu eta oso larri zeundela esan zidaten. Egia esan, ez intzela bizirik aterako uste genian, esan zuen Aranburuk, oreganoa hartu eta apal batean utziz. Sakristia itxuraldatuta zegoen. San Isidroren irudia izan ezik, beste guztiak oial beltz edo txurietan bilduta zeuden. Eta Irurtzungo Andreek, haietako batzuk sutondoan lan eta lan ari ziren, mailak apain-apain jarrita zeuzkaten, mantel txuri eta lorez betetako kristalezko untziekin. Banketea bihar zela ustenian, esan zuen Saldiasek, behi hanka bat gorritzen ari zen burduntzia seinalatuz. Gaurkoa ausarten eguna duk, esan zuen Aranburuk, jantokian zeuden gazteez mintzo zela. Gaurko bazkari honekin ofizialek omenaldi bat eskaini nahi zietek. Gazteetako batek beso altxa eta agur bat bidali zien. Bogdela ezen. Frantsesa ere ausartetako aldugu? Galdetu zuen Saldiasek agurrari erantzunez. Oso ausarta da, bere burua eskaintzeko prest dago beti ekintzarik zailenetarako, esan zuen sargentuak, mirespenez. Berak hala esaten dik, nahiago duela hiltzea, Parisera joan eta bere dama beste gizon baten besotik helduta ikustea baino. Badakik, frantsesa izan. Saldiasek ez zuen ezer esan eta lapiko artean usnaka hasi zen. Gose zen, berriro ere. Pixka bat itxoiten baduk, behian kapuzka eder bat aterako diat, esan zion Aranburuk, beheko zura inguratuz. Nola prestatu dudan jakin nahi alduk? Gaineratu zuen. Eta erantzunari itxoin gabe? Ba, garbitu eta gero, 24 ordutan ontzen edukinian, olioa, gatz xea, xerratan zatitutako tipula eta peresilarekin. Gero, gaur goizean, lotu eta urdaiez igurtzitako paper batean bildu diat, eta burduntzian sartu. Eta iritsi baino lentxeago, ba ikusten duk, paperak enduzioat, kolorea hartzen joan dadin. Orain saltxa mina bota eta kitxo. Ze, probatuko aluke. Nik oso gustora, honako hau zeharo ustuta daukat,
esan zuen Karrasko sarjentuak sabelari kolpetxoak emanez. Merezi ere baduzu, sarjentu, esan zuen Aranburuk, Saldiasi begiarekin keinu eginez. Ez dakit merezi dudan ala ez, baina beti ausardiaz jokatu dut, ofizialek kontuan hartzen ez badute ere. Ez zuen ematen sarjentua itxura egiten ari zenik. Inozoa zen, inozo hutsa. Armada guztien beheko mailetan hain ugariak diren militar motz eta hutsaundi horietakoa. Aranburuk, aldiz, inoiz baino bizkorragoa zirudien, eta bere buruaz erabat ziur. Baote zekien, zaindu egiten zutela, agerian geratzeko beldurrote zen, agian bai, baina ez zuen horrelakorik adierazten. Otorduan, 3 gizonen arteko elkarrizketa gerrako goraberetara errenditu zen. Azkenean, behi hankaz ederki berdinduta zeudela, Karrasko sarjentuak lehen gaueko istilua ekarri zuen izpidera. Saldias Aranbururen eskuetan hiltzeko zorian egon zenekoa. Gau hartan gertatutakoaren azalpen xea eskaini ondoren, hitz hauekin laburtu zuen bere ikuspuntua. Batzuetan, militarrok gehiegizko zuhurtziaz burutzen ditugu gure zereginak. Baina ulerrezazu, segurtasuna da aurrenekoa. Hala esaten dit beti Merino tenienteak. Aparta dago, gaineratu zuen jarraian, jantokian ari ziren andreetako batek zerbitzatutako irasagar ratafiari xurruteginez. Eta tenientea aipatu duzula, non ote dabil gure laguna? Galdetu zuen Aranburuk. Egun batzuk badira, ez dela jantokian azaldu. Bere egin beharrak betetzen, hori seguru, erantzun zuen Karraskok. Arrazoi zuen sarjentuak. Bazkaria bukatu eta Saldias Plateria kaleko etxera abiatu zenean, Merino tenientea bidera atera zitzaion 4 voluntario laguntzituela. Bistakoa zen, nola bere aurpegiagatik ala bere mugitzeko eragatik, ez zuela parterik herrian nagusi zen festa usaineko alaitasunean. Oraingoz bake-bakean dago dena, esan zuen oso serio, agur gisa. Saldias konturatu zenez, ez zeraman Lis lore txuria txapelean. Haren tokian heriotzaren ikurra zeukan, jarrita. Gidari konpainiako kidek kuartel emateko prest ez zeudenean beren arropetan josioi zuten kaskezurra. Galarreta kapitainak bilera batera deitu gaitu, eta zuk ere han izan behar duzula pentsatzen du. Gure despatxuan elkartuko gara, arratsaldeko 7:00. Ordu batzuk badauzkat, behintzat, atxeden hartzeko. Erren honekin lerre egiten dut. Salatari zitalori ikusi alduzu? Galdetu zuen Merino tenienteak, ahotsa beheratuz. Arrenkurak arnasa eteten zion. Aranburuz ari bazara, oraintxe egon naiz berarekin. Ezer aurreratu alduzu? Ez uste dut. Bileran hitz egingo dugu. Tenienteak keinu bat egin zien berarekin zeuden voluntarioei eta denak hurbileko kaleizkina batean ezkutatu ziren. Errenka, Saldiasek kalean behera jarraitu zuen, bere etxera heldu arte. Atarian gidari konpainiako beste 4 voluntariorekin egin zuen topo. Kondeak ez dezala ihes egin, esan zien eskaleretarantz zihoala. Non eta egan ihes egiten ez duen, erantzun zien zaindarietako batek. Gelan sartu orduko, gizon bat ikusi zuen lurrean zabaldutako tapaki baten gainean etzanda. Nahiko adindua zen, 70 bat urtekoa, kaskazuria eta oso aurpegi zurbilekoa. Eguzkitan inoiz luzaro egon gabea bailitzen. Oso xume zegoen jantzita, alkandora txuri eta praka gris batzuekin. Sartu, ez nigatik ezkatu, zuk zurea egin, esan zion gizonak, Saldias dudati ikustean. Nor da berori? Norbaitek eman behar ba, biharko meza, seme? Baina ez alferrik, hitz egin erazi, nekatuta nago eta pixka batean atxeden hartu nahi nuke, esan zuen gizonak. Aginpidez hitz egiten zuen, konfiantzarik eman gabe. Saldiasek ez zuen beste galderarik egin, bera ere nekatuta zegoen. Lehioko pertsianak bildu, ohean etzan, eta lo geratu zen. Ametxetan, nahas-mahas, kezkatzen zuten gizonen aurpegiak ikusi zituen. Aranbururena, Karrasko sarjentuarena, Merino tenientearena, frantsesena. Aurpegi guztiaiei, bapatean, gelan topatu zuen gizon kaskazuriarena gehitu zitzaien. Altxa zaitez, seme, esan zion aurpegiark. Ez zegoen ordea, ametsaren barruan, kanpoan baizik. Zu eta ni baino lehenagokoak zain dauzkagu.
Aurpegia garbituko dut, atera baino lehen, esan zion Saldiasek. Bagezek gelara ekarrarazitako ur barreinoira zijoala. Handik gutxira, artean arratsaldeko 7 ez zirela, Zumalakarregiren kuartel nagusi bilakatutako jauregiko ate handia gurutzatzen ari ziren biak. Barrura pasa eta Merino tenientearen esanetara jarri baino lehen, Saldiasek herrire iritsi gauean ikusitako zaldia ezagutu zuen lorategian. Kolore grisekoa zen, eta orain ez zuen estatua bat ematen. Belarra jan eta euliak uxatzen zituen isatsari alde batera eta bestera eraginez. 10 ofizial zeuden, batzarrean bilduta. Galarreta kapitainak, berak egiten baitzuen buru, gizon kaskazuriaren ezaguera eman zuen, Don Ignacio zela esanez, gure auziaren laguna. Ordurako bistakoa zen Saldiasentzat, gizon hura bera bezalako gezurti bat zen. Nondik hasiko gara? Galdetu zuen Galarreta kapitainak bere pipa piztuz. Zergatik ez zara zu zeu hasten, Don Ignacio? Gizon horiek atsegin handiz hartuko dituzte zure berriak. Etxarri Aranazetik nator, esan zuen aipatuak, zutik jarri eta formaltasunak alde batera utziz. Nire iritziz, pagotxa ederra da. 5.000 fusil eta 6 kanoi daude hantxe bertan. Eta gainera 1000 litro olio eta beste hainbat eta hainbat jaki. Seguru 6 kanoi daudela? Galdetu zuen salaren alboko ate batetik sartu berria zen gizon batek. Zumalakarregi zen. Saldiasek, generalagandik pauso pare batera eserita, begira daltxa eta begiak ikusi nahi izan zizkion. Baina etzen gai izan. Seguru baino seguruago, general, esan zuen gizon kaskazuriak ahotsa beheratuz. Gainerako batzarkidei gertatzen zitzaien bezala, bere nagusi gorenaren hurbiltasunak kikildu egiten zuen. Kainoi horiek gureak izan daitezke, general, eta arrisku handirik gabe. Esplika ezazu hori, esan zuen Zumalakarregik, ate ondoan geratu eta Galarreta kapitainak eskaintzen zion besaulkiari uko eginez. Gizon kaskazuria xehetasunetan sartu baino lehen ere, Zumalakarregi generalaren erantzuna baiezkoa izango zela sumatu zuen Saldiasek. Tropa karlistek apenas zeukaten kainoirik, eta armamentu astunen eskasia hori, beren martxa eta kontramartxa taktikarako abantaila izan zena, benetako arazo bihurtzen ari zen, Rodil generalak plaza guztiak fortifikatzea agindu eta gero. Karlistek lortzen zuten, bai, olako edo alako herritara hurbiltzea, baina beren balak oholesi edo ondartzakoekin egokitzen ziren, eta aleginak huts egiten zuen. Gauzakola, itxaropen bakarra kainoietan zegoen. Haiek gabe, gerra galduta zegoen. Etxarri Aranatzeko ofizial bat guarnizioko atea irekitzeko prest daukagu. Pezeteroen uniformea jantziarren, karlista amorratua da. Mesprezuz, karlista askok, pezeteroak deitzen zieten liberalei. Zumalakarreik hurbiltzeko keinua egin zien, kaskazuriari eta batzarreko ofizial bati, koronel bati. Ongi da, jakinaraziko dizuegu, esan zuen segidan, biak ondoan izan zituenean. Gero bere despatxura pasatzeko adierazi eta atea itxi zuen. Uste dut laster mugimendua izango dugula, jaunak, esan zuen Galarreta kapitainak. Saldiasen harridurarako, batzarrean bildutako ofizialak denak batera zutitu eta pasilura eta lorategira ematen zuen aterantz abiatu ziren. Bilera bukatuta zegoen. Ez zaitez dezepzionatuta sentitu, esan zion Galarreta kapitainak, salan biak eta Merino tenientea bakarrik geratu zirenean. Bilera laburrak bedeinkazio bat dira. Erretaguardian mugitzen garenok beste era batera imaginatzen ditugu gauzak? Esan zuen Saldiasek, bere hitzetan umorea jartzen saiatuz. Baina egia zen, dezepzionatuta zegoela. Hobe diren bezalakoak izatea, esan zuen kapitainak, pipari atxiki bat emanez. Generala tartean sartu ez balitz, oraintxe bertan Etxarri Arana atzaldera abiatzekotan egongo zinen. Asmo horretan nintzen. Don Ignazioren informazioa egiaztatzera bidali nahi zintudan, eta horregatik esan izun bilerara etortzeko. Baina generala agureaz fidatu da, eta beste garantiarik ez dugu behar. Ez daukazu, joan beharrik. Generala inoiz ez da okertzen, esan zuen Merino tenienteak. Saldiasek irribarre egin zuen bere artean. Entzunak zizkien alakoak postu on bat izatera iritsi nahi zuten marinelei. Askotan gainera. Itxasuntzian agintzen zuenari eutsi, ari eman beti, arrazoia. Hortxe zegoen gakoa.
Zer esaten didazu konspiratzailez? Merino tenienteak esan didanez, oso gutxi aurreratu duzu, esan zion Galarreta kapitainak. Zaldiaz gustora zegoen, hain arriskutsua gerta zitekeen ekintza hura aurrera eraman beharrik ez izateaz. Kosta egiten zitzaion, ordea, militarren jokabideetara ohitzea, eta pixka bat nahastuta sentitzen zen. Ez zitzaion oharkabean pasa, aurrean zeuzkan bi ofizial haiek, Merinok bezala Galarretak, ajedrez peoi bat bailitzan erabiltzen zituztela, berarekikoak. Horrek, gainera, agerian uzten zuen zein garrantzi gutxi ematen zioten, berak konspirazio argitzeko egindako lanari. Gogoratzen alduzu San Fauston gertatu zitzaidana? Hasi zen Zaldiaz, une hartan bere gogoan azaleratzen ari ziren pentsamenduak ondoratuz. Zera pentsatu nuen nik, hil nahi nindutelako bota zizkidatela tiroak, eta horrek infiltratuak bat baino gehiago zirela frogatzen zuela. Pentsatu nuen, Aranburuk badaki huts galante izan zela Irurtzun ailegatu orduko niri hain modu irregularrean eraso egitea, eta hori dela eta, berak eta bere kideek hil egin nahi naute. Azken batean, badakite aria puntetik tiraka ateratzen dela. Eta orain kontua da ez dagoela aririk, esan zuen Galarreta kapitainak, berriro pipa piztuz, itzali egin zitzaion eta. Aririk ez dago, gaur goizean Lakostek aitortu didan zerbaitengatik, esan zuen Zaldiasek, adorez hitz eginez. Bi ofizialen jarrerak amorrua ematen zion, muker begiratzen ziotela iruditzen zitzaion, ikerketa bat aurrera eramateko gai ez zen umeko iskor bati bezala. Lako izan zen San Fauston tiro egin zidana. Zergatik? Barre pixka bat egin nahi zuelako, neure kontura. Beste hitzetan, nobatoa izatea ordainarezi nahi zizun, zehaztu zuen Galarreta kapitainak. Ez zuen ematen albisteak asko harritu zuenik. Lako ez da inoiz zentzatuko, komentatu zuen Merinok. Bera ere ez zegoen harrituta. Hasieran bezalaxe gaude hortaz. Ni sinistuta nago Aranburu erruduna dela, baina ez dakit bakarrik edo laguntzaileekin dabilen. Zuk noren susmoa zenuen? Lakostena jakin baino lehen, alegia, galdetu zion Galarreta kapitainak. Frantsesena, erantzun zuen Zaldiasek, erabakitasunez. Zergatik? Karrasko sargentuak enduta, gizon inozo xamarran ere ustez, beraiek zirelako ni Irurtzuna zertara etorri nintzen zekiten bakarrak. Bazekiten, zelataria nintzela. Jabetzen naiz, bai, esan zuen Galarretak piparen keari begira. Baina azken finean Aranbururekin bizi dira eta harreman handia dute. Seguru nago, gainera, beste asko ere jakinaren gainean zeudela. Aranburu izan bazina eta berria iritsi balitzaizu, zer egingo zenuen? Zabaldu, zurrumurru bihurtu. Hartara, zuzeu bat gehiago izango zinen, eta aria asko korapilatuko zen. Nik uste hemen ez dagoela Aranburu beste traidorerik, esan zuen bapatean Merino tenienteak ahotsa mikaztuta. Susmoa daukat generalarekin izan nuen elkarrizketa bat aditzen egontzela, eta halaxe jakin zuela gizon onena. Baina arian, Aranbururen jukutria onuragarria gertatu zaigu, orain badakigu bera dela. Zaldiaz harrituta zegoen. Merino tenientea, berak ordu gutxi batzuk lehenago adierazitako hitz eta arrazonamenduez jabetzen zen. Zer egingo dugu, esan zuen Galarreta kapitainak. Preso hartuko dut, kapitain, egia aterako diot. Merino tenienteak ahots lehorrez esan zituen hitzaiek, kosta egiten zitzaion bere burua menderatzea. Badakit zu izan zinela, sukaldari hori gure lerroetara bildu eta ona ekarri zuena, erantzun zion kapitainak. Eta konprenitzen dut, jipoi eder bat emateko gogoz egotea, baina metodoa ez da oso ziurra. Segituan zabalduko litzateke bere atxiloketaren berria, eta bere balizko kidek ihes egingo lukete. Gainera, Aranburuk jipoiari eustea ere gertaliteke, eta orduan, frogarik ezean, libre utzi beharko genuke. Ez, hobe dugu itxoitea. Ondo zaintzen badugu, lehentxeago edo geroxeago eroriko da. Zure esanetara, kapitain, baina alajaina, ez lioke jipoiari eutxiko, araz esaten dizudan, erantzun zuen Merino tenienteak. Bere amorrazioak ito egiten zuen, eta aleginak egin behar zituen arnasa hartzeko. Zaldiasi, haren txapelera joan zitzaizkion begiak. Hantxe segitzen zuen kaskezurrak, heriotzaren ikurrak. Atzera plateria kaleran zijoala, kontzientziaren ahotsa zirika hasi zitzaion Martin Zaldiasi. Armada karlistaren kuartel nagusira egin berria zuen bisitak desengainu kutsu bat utzia zion. Gizon kopetilunura, beti bere baitan bilduta zegoena, Zumalakarri generala altzen benetan.
Hortaz, ze begiz ikusi zuten troparekin zeukan harreman estua eta bere jatortasuna goraipatu zituzten kazetariek. Oker zaude, Martin, ez ziren kazetariak, propagandistak ziren, esan zion kontzientziaren ahotsak, haren alkafeko Ugazaba Andrearen ahotsarekin. Festa egunerako antolatutako saltoki batean erroskila zorro bat erosi eta etxe alderantz jarraitu zuen. Zumalakarregi batzarrean azaldu denean, begiak altxa eta aurrez aurre begiratzera ere ez zara ausartu. Zertzara zu, Martin, itsasoan zaildutako marinel bat, ala 5 zentimo balio ez duen monagiloa. Jarraitu zuen bere kontzientziak, haren alkafeko Ugazaba Andreak. Gainera, ze zentzu du honelako sarraski batean parte hartzeak, zertarako egiten duzu borroka. Merino bezalako jende goze, eskrupulori gabeak armadan eta bizitzan aurrera egin dezan? Plateria kaleko etxera heldu zenean, Granbiako kondea zaintzen zuten voluntarioen artean erroskila batzuk banatu eta bere gelara igo zen. Poztu egin zen Don Inazio agure kaskazuria hanez aurkitzeaz. Ez zeukan inorekin hitz egiteko gogorik. Ganbarak ere bake-bakean zirudien. Zertan ari ote zen atxilotua. Bere maila bereko frantsesaiekin hizketan ariko zen, agian, kanpamenduko aristokrata bakarrekin. Zorroan geratzen zitzaizkion erroskilak jan eta ohean sartu zen. Galarreta eta Merinok arrotz bati bezala hitz egiten dizute, esan zion kontzientziaren ahotsak. Horretan arrazoia du Aranburuk, militarrei ez zaie gustatzen zu edo agurea bezalako gezurtiekin hastea. Ohe ondoan, Bagezek utzitako poema liburua ikusi zuen Saldiasek. Bere kontzientziari entzuten jarraitu nahi ez zuenez, hartu eta edozein horritatik zabaldu zuen. Iturritik sortutako errekastoa argixeagoa egiten denean, elorriaren lore txuria azaldu eta erresinolak adarrean. Saldiasek irakurtzen jarraitu zuen, harik eta udako argitasunak leihotik alde egin eta gela ilunpetan utzi zuen arte. Gero lo hartu zuen, eta bere ametsak, irakurketaren kontrapisuaz libratuta, kezkatzen zuten aurpegiak erakutsi zizkion berriro. Aranbururena eta beste guztiena. Karrasko sarjentuak pentsatu zuena. Ez dut ulertzen kanpamendu honetan gertatzen ari dena, baina oso tankera txarra ematen diot. Kontua da azken aldi honetan denak urduri xamar dabiltzala, eta Aranburu beste inor baino gehiago. Zera esaka baitabilkit beti, Saldiasi egun hartakoa nire erruz izan zela kontatu behar diodala. Nik agindu nuela gizon horri ekiteko, santu zeinua ere eskatu gabe. Bestela Saldias ez omen da sekula berarekin adiskidetuko. Arazo pertsonal batengatik eraso ziola uste duelako, biek seminarioan estudiatzen zuten garaiko liskar batengatik edo. Nik sinesten diot, ez sinesteko arrazoirik ez daukateta, baina halako nahigabe bat sortzen dit, ez dagokidan errua nire gain hartu beharrak. Gainera, Aranburuk agindu bai, baina eman, ez du hainbeste ematen. Hilabete batzuk badira, esan zidanez, frantsesek nire igoeraren kontua proposatu zutela, baina hementxe nago oraindik nire sarjentu galoiekin. Urduri dabilen bestea Merino tenientea da. Beti izan da tente xamarra, eta urrutira ezagundu berarentzat teniente bat teniente dela, baina orain irudipena daukat oker begiratzen didala. Egia esan, bere aitaren semea denik ere ez du ematen. Bere aita gizon umil eta zintzoa da, benetako San Jose bat, inoren kontra sekula hitz txar bat izan ez duena. Bestalde, ni ere normalean baina urdurixeago nabil, atzetik dabilzkidala uste dut eta. Noan tokira noala, gidari konpainiako voluntario pare batekin egokitzen naiz. Nik uste lehen ez nituela horrenbeste ikusten. Naiz eta, pentsatzen jarrita, zergatik zaindu behar nauteni.
Egia esan, ez dakit zer ari den gertatzen.